Hau, probatu behar du. Kamen bertiza. Agian, seguro, kamen berta baino gazta hobeagoa. Bai, ez dago, Bai, ez izan bado. Noski. Guk egile. Etxekua, eta konfiantzakua. Bueno, honekin ingo oso krema erreza, izango da, bitu, guk hemen dauzkagu aranpasak. Aranpasauek 4 orduz gutxienez, Oporto ardotan izan ditugu. Orduan zurgatu dute Oporto ardoa. Eta oin, ingo dugu, hemen daukat esne pixkat, hor esne gaine krema, eta gaztarekin batera, eta Oporto hauek, dana birrinduko dugu. Kopak, hau ere, sarrerako moduan, kopak pixka beteko ditugu, eta gainean hau da arroz pustua. Arroz pustu pixka botako diogu, eta jazta.